Hurrengo taldea, Lauro ikastolatik datoz, Aitor Garzia eta Eneko Gil, baina taldean Eneko Pascual eta Álvaro López ere badaude. Aurkezpena hala ere, beraiek egingo digute. Aitorrek eta Enekok, eta beraiek aulki robotikoari buruz hitz egingo digute. Aurrera. Kaixo, gu Lauro taldea gara, eta Aitor Garzia eta Eneko Gil, eta Lauro ikastolatko 3. mailako ikasleak gara, eta gure proiektua aurkeztuko dizuegu, aulki robotikoa. Zer da robotika? Robotika roboten zientzia da. Robot bat, sistema mekaniko bat da, gizakiek aurretiaz programatutakoa, eta lan ezberdinak burutzeko gai dena. Programatzea, robotari aginduak emotea da, eta NXT 2.0, Mindestros 2.0 programa erabili dugu, gero hau da. Eta gero gutxiko dizugu nola da. Gure proiektuaren helburua da pertsona elbarrituen mugikortasun erraztea haien etxeetan, Lego piezaz egindako robot batekin. Aulki robotikoa. Zer dakigu horrelako aulkiez? Horrelako aulkiak ez dira oso dira oraindik merkatura atera ez ezer, baina haien ezaugarriak dira era autonomoan mugitzen direla eta ahotsaren bitartez. Daudela eginda baliabide informatikoz eta sentsorez, eta erabiltzaileak itxagitarekin soilik kontrola dezakela. Hemen ikusten dugu, Zaragozako Ingeniaritza Zentroan egin duten aulki robotiko bat, baina ez da atera oraindik dendetara, eta hau da beste bat Ipaldorean. Robotaren diseinua, gure robotaren ideia hasi zen 2 bozeto horiekin, baina lehenengo bozetoan zegoenanik iztea ondo ziurtatuta, eta orduan bigarrena egiten hasi ginen, eta hori zen lehenengo prototipoa, baina arazo batzuk zituenez, esate baterako gurpil zoroa, bakarrik ipini genuen gurpil zoro bat atzean, eta orduan bolkatzen zen, eta zuen pisoa aguantatzen, eta orduan egin genuen prototipo hau. Daukana, hori da, dituena arazoa konponduta ja. Eta hau da 3 dimentsiotako diseinua. Atala, gure robotak ditu 2 motore. Motore bakoitzak gurpil bat kontrolatzen du. Eta horrela, dago mugikortasun gehiago, aldeetara giratu alduelako, motor bat aktibatuz eskerrera, eta beste motor aktibatuz beste eskuina. Gero ditu sentsore batzuk, lehenengoa argi sentsorea, dena hau argia detektatzen du eta kolorea, argiaren kantitatea ikusten, kolorea detektatu aldu. Eta gure kasuan erabili dugu lerro beltza jarraitzeko hori dagoz dagoena. Gero dago tektu sentsorea, dena hau botoi bat bezalakoa, eta honekin gure kasuan hasten da robota ibiltzen, eta hori, dago, ipini dugu hemen muñekitoaren eskumaldean emateko errez. Eta soinu sentsorea, dena hau, ipini duguna hemen atzean, horrela soinua detektatzen du, eta gure kasuan soinu bat entzuterakoan gelditzen da. Eta, falta zitzaidan bat. Bueno, dagoenik iztea, dena robotaren CPU-a modukoa, eta hemen daude datu guztiak eta programazioa dena sartuta. Gero etxe bizitzaren maketa, egin genuen 4 kartulina pegatuz, koloretako zeloarekin, eta zelo beltzarekin egin genituen ibilbidearen atalak, eta zelo gorriarekin hormak, etxaren hormak. Gero hemen ikusten dituzuen gauza berdeak dira hor dauden altzairu guztiak. Gure maketa Lego piezez, esan dizuen moduan dago eginda altzariz, eta 4 kartulina pegatuta. Eta hor dituzu ikusteko. Argi sentsorea da gure robotaren zatirik garrantzitsuena, nire ustez, zeren hori ez geneuka, ezin genuen lerroa jarraitu, eta hemen ikusten dugunez joaten da eskerrerantz eta detektatzen du zuria, gero doa eskumarantz eta detektatzen du beltza, eta horrela detektatuz norabide jarraitzen du. Eta horren ondoren lehenengo geneukan sentsorea taparik gabe, baina argia piztuta egon edo amatatuta egon,
esen ondo, zuen ondo jarraitzen eta kalibratu behar genuen behin eta berriro. Eta jarri genuen tapa hau beti argi kantitate berdina egoteko hemen barruan. Eta programazioa lehen esan dizuetan bezala gendugu Mindestron 2.0 programarekin, eta esan nahi du. Lehenengoa da taktu sentsorearekin hasten garela, dela horko bat zenbakia. Gero, bi zenbakia da lerroa jarraitzenena, esan nahi duela argi sentsorea, eta gero A motorea eta B motorea doala jarraitzen. Eta azkenik 3 dela soinu sentsorea, eta soinu bat egitean, hemen jartzen duela stop ikusten duzue, hori da gelitza. Eta, ere egin dugu blokekin, hori guztia ez egoteagatik horrela programazioa eta enlazatxiko beste batzuekin erabili ditugu blokeak, eta guztia sartu dugu hor, eta gero beste programazio bat ere hurrengo blokean guztia egoteko jarraia. Hiru diseinua, hori da gure hiru dimentsioetan egindako diseinuaren bista desberdinak ditugu hemen, dela gure robota egin dugula Lego Digital Designer programarekin. Gure proiektua egitean zehar aurkitu ditugu arazo asko, baina guztiei eman diegu konponketa bat, eta lehenengoa azalduko dizuet argi sentsorerena. Ez zegoen ondo kalibratuta eta ez zuen ikusten ondo ze beltz tonu zegoen, eta orduan kalibratu behar izan genuen programazioan, eta badago ohituta beltz horretara, eta badaki ze beltz jarraitu eta ze beltz. Gero, argi sentsorean, altuera, zegoen ez oso altu, ez zuen ondo ikusten, eta bajatu behar izan genuen, eta gero, eneko kontatu den bezala, argia tapatu. Eta gero, etxebizitzan egiterakoan, egin dugunez zeloarekin, zeloa ezin da ondo giratu, eta kulpak egin behar dira robota ondo jateko, baina zeloa ezin da ondo giratu eta geratu zaizkigu simurrak, eta orduan ondo ipina behar izan dugu. Eta horrendik ez dugu asko lortu, baina... Gero, beste arazo bat da, edozein soinurekin gelditzen dela. Edozein, basuekin ez, baina badaude soinu asko eta gelditzen da. Eta baina horrendik ez dugu konpondu. Hori bideratzen. Gero, nahi duguna da, berriro martxan jartzea. Soinu bat egiterakoan gelditu, txalo bat edo, eta berriro beste txalo batekin jarraitu. Eta hori. Gure emaitzak dira aulki robotikoa diseinatu dugula Lego piezez eta ondoren ordenagailuz montatu. Hemen ditugu bi ordenagailuz eta eskuz. Eta gero igo ditugu, gure robota leku aldatzen da etxean zehar, eta igo ditu YouTubera bi bideo, baina igo ditugu deskargatuta eta erakutsi behar. Bigarren bideoa da demostrazioa, baina egingo dugu hor en directo. Bideoko musika. Espera. Hori da, diseinua bidean nola egin dugu pausa guztia jarraitu. Azkenan heltzen gara, hau dela gure diseinua. Eta beste bideoa da guk zuzenan erakutsiko dizugu. Azkenan, niko gure ondoriak dira lehenengo robota lortu dugula robotak etxean zehar mugitzea, eta jarritako lerroletzen bidez. Eta aulki robotiko honek, aulki robotiko hau, soinu bidez kontrolatu da. Eta ditugu lerro batzuk etorkizunean hobetzen saiatzeko, eta bat da, esan dizuedana, txalo batekin berriro hastea,
eta bestea desbiderazioak hartzea, esaterako beste bide horretan egin dugu buelta hor bat, eta baina beste, hori da, aldena kontrolatu norabidea. Edo konbora nahi badu, egitea pizka bat mugitu, beste, zuri, lerro beltza jarritu barik, baina mugitu pizka bat, eta gero berriro atxea bueltatu. Eta orain, furo. Eman bueltak edago al revés. Eneko, eman bueltak. Eskerrik asko. Galeraren bat, edo? Bai. Bai. Ez dakigu ezen. Eskerrik asko. Eta gero hori, beste galdera bada, kontaktuan jarri altzareten, ez dakit, elkarteren batekin edo pertsonaren batekin horrelako beharra dituena, hobetzeko horietan piztak emateko. Segurenik, denborarekin pizkat, saiatuko gara. lanan hasten garen berriro saiatuko. Ez, gai ezin ez pentsatzen, lanaka ukimen zentsore bat, eta beste da soinuana, bilak beharrez barian, ozein da... Bueno, jarri alda berdinarekin, baina bestela, izan zen, lehenengo hauen genuen bakarrik taktuarekin, baina gero izan zen hogei guntza bat soinuarena, eta horrela. Baina nahi jakin hori etorri izan, pertsonaren batek esan dizuelako babitu, hobetu etortzen horrela? Hendek ez dugu itxegin ninarekin. Pero nik ere pentsatu nuen jartzea ultrasoinuzko bat dela pareta detetatzen duela eta jiratzen. Baina ez dugu denborarik izan. Ez, eske da hobeto lerroarena, zeren beti egingo du mugimendu berdina, ez dela paretena, eskenean ez da... Bai, etxeetan. Bai, etxeetan, bai. Etxean eta norberaren etxean gainera. Bueno, bai. Izan behar da, bai, pribatua bezan. Esan da kaletik hori da, esan da kaletik, bai, baina, claro, izango zen... Bai, baina hori da prestatuta etxean ibiltzeko. Eta, claro, benetako izango zen txikiagoa. Adibidez, bai, ikusi dugu interneten gu oinarritu ginen baten, ikusi, bai, bueno, aparte horretaz aparte, ikusi genuen bat YouTubeen zegoela, esaten zuela 1, eta azten zen, eta ibiltzen zen aurrerantz, 2, eta azten zen atxerantz, eta horrela, hori... Bai. Espero dugu.